Kaixo, nerea naiz eta kimikaren koloren inguruan hitz egitera nator. Kimika zientziako arlo oso zabala da eta lantegi honetan ba puntu asko ikusiko ditugu. Zer den PHA, e, koloren atzean ezkutatzen den kimika eta bueno, besteak beste, kimikain zabala izateak ere aukera ematen du esperimentu, ba benetan bitxiak egiteko eta lantegi honetan ere esperimentu bitxi desente aurkituko dituzue. Hoietariko bat aurkezteran joakizue. Bueno, hemen hainbat edalontzi ditugu eta edalontzi hauetan likido hau botako dut, bai? Likido hau itxuraz e, ura da edo uraren itxura osantzekoa dauka. Eta edalontzi edalontzi botatzen jungo naiz eta zuek begiratu ea zer gertatzen den likidoa edalontzira sartzen denean. Bagoaz, eh? Begiratu adi. Ara, magia hortzadar bat sortu dugu likido berdintxuarekin. Magia dela uste dezue? Ez, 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 hemen ez dago magiarik zientzia musean gaude. Edalontzietan nik trampa txiki bat egin dut eta edalontzietan pH indikatzaile bat sortu, e, eh, sartu dut. Hau likido hau basikoa da, pH basiko duen likido bat, bai? Eta pH indikatzaileak likido basikoarekin kontaktuan kolore aldatzen, kolore bat ematen digu. pH bakoitza, pH indikatzaile bakoitza ez berdin adenez, bakoitza kolorez berdin bat emango digu. Guzti hau eta askoz gehiago hemen, eureka zientzia museoan, laizter arte.